kotxien enoie, neure gauzetan pentsetan, kotxi noie, pentsetan irratira heltzen hazen momentuen, zelan topoko doazen han gauzak, aurreko eguneko lankideek zelan itxi dabi esan, azten azpentsetan ze estrategi jarabiliko duten goizien. Ohitu egiten zara. Egize da, gozada bada esaterako bidien ordu honetan ibiltie, kotxi egaz. Ze estabil inor, oso kotxe gitxi dauz, eta alde horretatik tranquilidade itzela dekote errepidien. Gogorra? Ez, ohitu egiten zara, gorputze ohitu egiten da. Kazetari izen da, egin ahal izen duaz gauza batzuk behar bada persona normalek edo normal modure egingo ez nabezanak. Arazoak edo albisteen atzean zer dauen jakiteko aukera emoten dutzu, eta hori jakine gauzei beste modu batera begiratzen dutzezue, eta privilegiatu batzu gara. Kazetari izetie ez da 8 orduko lan bat. Kazetari zara 24 orduz eta 365 egunetan. Oporretan deskonektetan saiatzen zara, baina beti zauz, nik behitu niri oporretan joetan azenien, lekuetara joetan azenien oporretan, goizeko lehenengoko orduen egiten dutena kafea hartzeaz batera da, periodiko bat ikusia bernun dauen eta albisteak irakurri. Da, ez dakit, da gustau egin eta niri hori, naiz da, nire lana be badan. Ez dakit, bizitzeko estilo bata eta bizitza ikuspegi ezberdin bat emoten dutzu kazetari izena. Egun honen zule goizeko 7 dozuz, gaur abenduak 22 daukoz, egun berezia da gaurkoa, loteria eguna badalako, eta adi egongo gara, goizeko 9 aurrera, Madrilen bonboan sartutako zenbakiek zerdinoskuen badakizue hor, Bizkai Irratiak bere loteria badaukala, eta nok daki, igual gaur aberaztuta dana egingo gara. Inok ez zaituela ikusten, baina aldi berien sentidu egiten zaituela, bai. Nik mikrofono bat epindu noztezu eta naz munduko zoritzen zuen mikrofono baten aurrien. Batzutan bai pentsetan dut bestaldien dauen personien gan. Baina gura bote ez pentseu zenba jente gondik entzuten, ni neurera, neu divertidu, aldala zerbitzu emone informazio jenti egimoteko eta horregaz konformetan az. Durangoko azokan lanekie bada sorte handi bat. Sorte handizia izetiaz aparte erantzunkizun handizia dela bezango neuke. Ze oso lantalde txiki batek gauza handi bat egitie lortzen dugu. Jentik pentsaulek, jentek pilo bat gauzela Durangoko azokaren atzien, egize da, ze jente askok laguntzen duzku, baina laguntza hori puntuala da. Gero benetan antolatzerako orduen 4-5 persona gara, eta horrek ardura handiz hartzi eskatzen dau, eta erantzunkizuna handiz. Zenbaki guztizatetik arago,
batez beda jentie disfrutetan ikustie. Eta gero, lan barruko lanari begire, nik batez be asko baloretan dut, oztopuek, eukidoguzan oztopuek naiz da txikizek izen, horrek soluzionetako kapazak izetie. Eta lortu badugu hori, azokako egun guztizetan zier, ze asko gertatzen dire, jenteak ez dauz ikusten, baina barruen lanean gagozonok txikikeri asko gainditu behar izaten dugu, horrek gainditu alizetie eta gainditu izenak, niri horrek emoten dozte satisfazioa. Zailtasunik ez dutukin emakume izena gaitik. Ez dut sekuli pentsau oneri buruz. Nik danetarik egin dut. Egin guri izen duten guztize, egin dut. Inok ez dut esan ezin jo zuen emakume sarielako. Ez dakit, egize da, galdera oneri buruz asko erreflexionau ez dutela egin. Baina hasi eskero pentsetan igual urtengo leukie gauzak. Gauza asko geratzen die eiteko, gurut esan, 30 bat urte, pentsetan dut daru bat azela kazetari modure, gauza asko injuaz, egize da, baina jo niri guztauko jatan geratzen jata hor arantzatxo bat atzerriko herrialderen baten korresponsala izeti edo hori guztauko jatan itzel.